Hasi ginen pentsatzen ze lelo aukiko gauen guk 50 urterrena ospatzeko eta pixka bat esan gauen iragana eta geroa izan bezala. Orduan, batetik da, eskerrak ematia jubilaututako bazkideak, soltzailiak, eta hainbeste lagundu gaituzten beste kooperatibak eta beste pertsonek, eta aldi berian, etorkizunera begira, ikusi, elkarrekin erronka potentiak ditugula, baina aukera bedai oso fuertiak. Ekintza ezberdinak antolatu ditugu. Garrantzitsuena da liburu bat, ipintzen gure sorrera nolakoa izan zen, eta sortzailiekin inditzugu elkarrizketak, eta bertatik liburu kurioso bat eta bideo bat sortu gau, eta hortik aparte, jubilatuen eguna ospatuko gau maiatzak 10, hona etorriko diez eta bizitatuko daude gure buleguak eta planta berrixa eta gure showrooma, eta Arantzazu ningo gau bazkari bat. Eta batzar orokorraren egunean, maiatzak 24an, batzar ostian Oñatiko langile guztixok eta delegaziokoak bedai, bazkari potente bat aukiko gau Oñatiko kiroldegian. Fagor industrialen aktibitatea Arrasaten jaio zan. Eta hortxe, liburua idazterakoan edo azterketa etxerakoan ikusi gauen, bazaudela ideia batzuk, 70ko hamarkadan eta 60koan bedai, desdoblamentua, interkooperazioa joratzen zituztenak, eta Fagor elektrodomestikosetik Fagor industrial Oñatira etorri zen, laboral kutxak gure terrenoak erosi zitzuelako aurrez, eta 74an, ella kooperatiba independiente bezala ipini giren. Harrotasun puntu bat usten dutzu ikusterakoan, gure lehen hau egon diesenak, ze gauza politxa utzi dizkugun, eta baina baitxabe ardura. Ardura, hurrengokoei bedai, alde nenean legatu hobeago bat usteko ardura.